Bueno, ba, kaixo, arratsalde on danoi eta ongi etorri Zelai Aristi Kultur Etxeko areto nagusi hontara. Orduan, hasiko gara banatzen Krisma lehiaketako sariak. Sariak banatzeko gurekin daude Maialen Fidalgo Urretxuko zinegoltzia eta Arantxa Gonzalez, etorri mesedez Oholtzara, Zumarragako zinegoltzia da Arantxa. Eta, bueno, Krisma lehiaketarekin hasita, esan behar da, epaimahaia osatu dutela Urretxu Zumarragako arte plastiko eta arte ederretako tailerretako irakasleek, hain zuzen Marisa Maestrok, Dorleta Ugarteburuk eta Laura Zendoiak. Orduan, hemen egon dira hiru maila A maila, lehenengo hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako haurrek hartu duzue parte sail horretan edo atal horretan. B mailan lehen hezkuntzako hirugarren eta laugarren mailetako haurrek eta D mailan lehen hezkuntzako bosgarren eta seigarren mailetako haurrek. Beti bezala, lan pila bat aurkeztu dira, guztira 414 lan, eta hemen bakarrik, 9 onenak edo nabarmenduko ditugu, baina epaileek esan digute, lan asko eta asko zeudela, maila oso handikoak. 414 lanen artean, normala da maila ere handia izatea. Orduan, A maila lehenengo hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako haurrek, guztira 130 krisma, eta hirugarren saria irabazi du Marta de la Fuentek. Etorri mesedez, Marta. Ondo hasi gara, ez dago Marta, emango diogu bere erregaloa, Olentzeroren opariarekin batera, jasoko du. Bigarren saria, Alejandra Matellanes Tejedorrek irabazi du. Alejandra etorri da, etorri, beldurrik gabe. Eta lehenengo saria A mailan, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako haurrek hartu dute parte esan bezala, Arian Gutierrez Balbuenak irabazi du. Ehun eta berrogeita, barkatu, 130 lanen artean, berea izan da epaileen ustez, lanik txukunena, politena, hori hartuta bizkor alde egin. Gero, ia segi dezagun, B mailarekin, krisma lehiaketan hirugarren eta laugarren mailetako haurrek, hemen guztira 143 krisma aurkeztu dira, eta hirugarren saria Mikel Rodríguez Burgerak irabazi du. Beretzako baita ere, diploma eta no, no. Muxurik eta holako ikoi, ba, ke ba, ke ba, ke ba. Oparia bai, ondo. Oso ondo. Zorionak Mikel. Bigarren saria maila honetan Eider Hermida Sebastianek irabazi du. Aurten pakete handiak egin ditugu, ez dakit zer dagoen barruan, baina volumen handikoa behintzat, Eta lehenengo saria 143 lanen artean, Malen Ormazabal Gabirondok irabazi du. Hirugarren eta laugarren mailetako haurren sail hori, hori da. Bakarrakin nahiko. Ondo, ondo. Ez bizian goaz. D maila jarraian, lehen hezkuntzako bosgarren eta seigarren mailetako haurrek, 141 krisma aurkeztu dira, eta hirugarren saria Lier Alvarez de Arkaia Gomezek irabazi du. Zuretzako baita ere, diploma eta arregalo handi bat. Oso ondo, zorionak. Bigarren saria maila berean, Sara Jauregi Olaizolak irabazi du. Beti bezala krisma, Gabonen aitzakian edo Gabonak harturik gai bezala egin dira. Eta maila nagusian lehenengo saria Iago Balentziaga Peñak irabazi du. 141 krismaren artean, bere krisma, lehenetsi du epaimahaiak, eta beretzako, diploma eta erregaloa, eta trukean Arantxari, musu pare bat, hori da. Hortxe. Krisma lehiaketari dagozkion saria banatu ditugu, eta segidan idazlan lehiaketa. Kasu honetan, bi maila bereizi dira, batetik A maila taldea lehen hezkuntzako hiru eta laugarren mailetakoak, eta B taldea lehen hezkuntzako bosgarren eta seigarren mailetako haurrek. Orduan, hemen ere partaidetza oso zabala izan da, guztira 237 lan, txikien mailan eta 205 handien mailan. Orduan, hautaketa egiteko, epaimahaiak nahiko lan izan du. Eta nahi izan du nabarmendu epaimahaiak lan asko maila oso handikoak izan direla, eta ez dela izan erreza, saria zeini eman erabakitzea. Edozein kasutan, norbaitzuei eman behar eta ondorengoi ematea erabaki du. Txikienen mailan, hiru eta laugarren mailetako haurrek parte hartu duten maila horretan, guztira 247 idazlan, eta kasu hontan, Gai bat jartzen da, idazlana idazteko aitzaki bezala, eta gaia zan, oparia jasotzea, ez da Gabonetako gauzarik garrantzitsuena, hori izan gaia, eta horren inguruan egin behar zan idazlana. Orduan, hirugarren saria maila horretan, Unai Segurola Plazaolak irabazi du. Idazlan benetan txukun eta eder bat egin eta gero, Oparia eta diploma zuretzako, zorionak Unai. Maila berean, bigarren saria Asier Mendia Rodriguezek irabazi du. Hemen dator. Lehenengo saria Aritz Estalaio Diazek irabazi du. Eta beretzat, diploma eta opari eder bat. Maila nagusia lehen hezkuntzako bosgarren eta seigarren mailetako haurren kategoria hori, 215 lan guztira, eta gaia zan, bidaia hark zerbait irakatsi zidan. Bidaia hark zerbait irakatsi zidan, hori zan gaia. Eta hirugarren saria irabazi du Mara Larraza Aranburuk. Etorri mesedez, Mara. Hemen ia maila nagusian idazlanak benetan, mamitsuak eta ia beste maila batekoa dira, Bigarren saria, maila berean Irati San Vicente Elejaldek irabazi du. Benetan idazlan, original eta mamitsu bat aurkeztu du Iratik, eta merezita bigarren saria. Eta maila nagusian aurtengo irabazle, lehenengo saria, Paula Ibarzabal Pozuetak irabazi du. Zorionak bai, eta zuretzako, diploma eta merezitako oparia baita ere. Bai, ez dakit, hola, bueno, ez, atzean ez jarri behintzat, Ia, hori, horixe bai, holaxe.